Nire memoria azkorrada Aspaldi garrantzitsua zana Erredikulua iruditzen zaitoain Ta barritzen dut atzean utzitakuan Egunen batean gara jauek ere Friboloak irudituko zaizkit Nire urtzaroan nik ziurrenik nolabaiteko postasun orokor bat edo gizartean postasun general bat somatu nuen lehendabiziko aldia edo realarekin izan zen, ez? Edo atotxan irabazten zenean edo batez ere eta oso ondako oratzen naiz errealak liga irabazizunean. Nik egia esan nire etxean nahiko monokromoa da zentzorretan. Eta faltan botatzen dut, eukitzen norbait familian pixka atola... Kainerua, bai, faltan botatzen dut, zen azkenean, bai, gatza eta piperra behar dugu, eta holako gauzek ematen dute. Baina, bueno, dena normaltasun bat, norre batean barruan. Igual gu ere ari gera, esaten ez, ba, futbolo aldatu dela eta azkenean gu ere asko aldatu gera. Lanean jarraitu behar da, irabaztera aterako gara, gauzatutako ametsa da, Pozik nago nire lanarekin, baina garrantzitsuena taldea da. Ebakuntza arrakastaz eginda, futbolarien ebakuntzakonak. Ez dago arerio txikirik, kanporak eta 150ean dago, honek antzokoaren zatu balio du. Penaltia loteria badira, zelaian gertatzen dena hor gelditzen da, baloiak ez du sartu nahi izan. Eta partidaz partida joan behar da. Bueno, Juan Luis, zer iruditu zaizu gaurko kornerreko saioa ekitaldi hau? Bueno, nik uste dut, gutxi gora bera, ondo atera dela, ba, bueno, nik planteatu nituen gaiak, bueno, topikoak ziren, esan dudan bezala, baina, bueno, topikoi nik uste dut, ondo erantzun dietela, ba, inguruko kidek, eta, bueno, nik uste dut, entartan igarria izan dela. Esperientzia zer moduzkoa izan da? Bueno, ona, nik esan beharra daukat, futbolari buruz lasa hitz egiten dudala, ez asko dakidalako futbolaz, baizik eta, bueno, mundu guztiak hitz egiten dudalako futbolaz, eta da gai bat, neurri batean lasaitasun hori ematen duena, ez? Oso sartuta dago gizartean, eta badirudi denok dakigula futbolaz, eta hori, gero egia da, esan dudan bezala, futbolaz ez dakita asko, baina, bueno, kasu honetan futbola eta kultura nola zan gaia, nahiko eroso sentitu naiz, eta, ara, nik uste ondo sentitu naizela. Horatzen naiz, arratsalde batean geratu ginera aizeaiten zuera bioz biluzian ibiltzeko arbolak loretan